Kaixo lagunok, zer moduz daudete? Bueno, dagoeneko 8. atala. Izu ez, fuertea gertatzen ari den guztia, ezta? Bueno, eta gaurko musikala guztiok ezagutzen dugun abestia da, baina izugarrizko toke moderno eman diogu guazen, ziur gustatu zaizuela, ezta? Ba gaurkoan koreografia ikasiko dugu, prest zaudete? Guazen. Bueno, abestia hasten da, maitia, poz ezagurtzen detzure torrera. Ados, orduan, koreografia izango litzake. Hartuko ditugu eskuak, eta eskubiarekin zapaldu aurrera, eta horrela pasako ditugu eskuak. Bai? Bat. Eta ezkerrera, berdin. Bi. Eta gero besoetan zikina izango badenu bezala egin dugu. Bat. Eta bi. Orduan izango litzake. Maitia, poz ezagurtzen dut. Bai? Osondo. Urrengoa izango litzake. Berriz, hanka aurrera eraman eta berriz ere pausu berdina, ezkerrarekin berdin, eta orain, kortina bat irekiko bagenu bezala, eskuekin, hau, eta aurrera joango gara, bai? Ordua. Maitia, poz ezagurtzen detzu, etorrera. Bai? Oso ondo. Eta orain, hartuko dugu kaupoiaren soka, eta alde batera botako dugu, bat, eta eskubiarekin pausu bat, eskubira. Eta gero ezkerrarekin berdina, bestaldera botako dugu soka. Bai? Eta gero bi eskuak hartuta, bera botako dugu. Eta eskubira emango dugu pausua berriz ere. Bat, eta bi. Bai? Orduan guztia izango litzake. Bat, bi, eta bera. Bat, eta bi. Guztia aldatuko dugu. Maitia, poz ezagurtzen detzu, etorrera nere bihotza, pilpila aurkitzen da zui. Horarte ondo, ezta? Bueno, orain aldatuko dugu eskubiko besoa, eta parez bat impulsa bezala egin dugu. Eta pauso bat eskubinantz. Eta gero ezkerrerantz berdin. Bat, eta eskubira berriz ere, baina oraingoan bi egingo ditugu. Eta hurrengoa, goitik, zirkulu erdi bat egin ez. Guztira izango litzake. Bat, bi, hiru, eta lau. Ongi, guztira egingo dugu. Maitia, poz ezagurtzen detzu, etorrera nere bihotza, bilbila aurkitzen da zu ikustean. Bat eta bi. Eta orain guztia errepikatuko dugu, baina ezkerretik hasita. Zer hemen amaitzen dugunez, hobeto geratzaigu ezkerra hartzeko. Orduan izango litzake. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko eta gurrik goxo eta ederrena eta gora. Bai? Eta pauso bakarra geratzen zaigu. Izan horitzak eskuak hartu, eta eskubira guazenean eskubia gora, eta ezkerra bera. Bestaldera. Eta hirugarrengoan bikoitza egingo dugu bat, eta luzatu. Eta bestaldera berdin. Bat, bi, bat eta luzatu. Hauz? Ba guztia egingo dugu, guatzen. Maitia, poz ezagurtzen detzu, etorrera nere bihotza, pilpila aurkitzen da zu ikustean. Zoriontsu eta maiteki dantzatuko eta gurrik goxo eta ederrena. Murriskak eta lauarinak dira bihotze zuretzat eginak, nere oinek nahi lukete dantzik ederrena ongi bete. Ba hoxe izango litzake, orain musikarekin egingo dugu, guazen! Guazen, eh? Maitia, poz ezagutzen detzu,
Eta, nekatu egingo zaretagian, baina oso polita, beraz, segi ikastera.